ikusentzunezko komunikazioko irakaslea naiz, eta ikusentzunezkoei begiratzen diet, bai, begiratzen diet ikuspuntu kritiko batetik. Azkenean denok begiratzen diegu ikusentzunezkoei, baina ni saiatzen naiz edo ikusentzunezkoen arloetan ikertzen dugunok joan behar dugu pixka bat harago, ezta? Eta bueno, ba, ekarpen hori egin nahi dizuet gaur zuei, nola joan pixka bat harago, bai? Imaginatzen dut hemen, maila desberdinak egongo direla, interes maila desberdinak, eta batzuk igual kontatuko dudan guztia batzuentzat izango dela nahiko jakintzat emango duzuela, eta beste batzuek ez, bueno, zuen feedbacka ere espero dut, eta horren arabera moldatu dezaket pixka bat nire itzaldia. Bai? Bai, bueno, lehenengo ideia, izango litzateke denon jasotzen ditugula egunero ordu askotan, ikusentzunezko mezuak, bai? Eta denok esaten dudanean, bai, ja, denok esan daiteke, ez? Oso adin txikia dugunetik, txiki-txikia garenetik, pantaila baten aurrean jartzen gaituzte eta fascinatu egiten gaitu, bai? Fascinazio hitz hori ere importantea da, ze azaltzen du pixka bat nolakoa den gure kontsumoa ikusentzunezkoen aurrean. Gure kontsumoa normalean izaten da automatikoa, pasiboa, hau da, egunaren amaiera, nire esperientzia hartuta diz, egunaren amaiera heltzen da, oso nekatuta zaude. Ja, azken energia apurrekin, baina oraindik ez duzu era joan naiz, zeo zer egin nahi duzu, ze aprobetxatu nahi duzu pixka bat, edo ozio pixka bat izan nahi duzu. Zer egiten duzu, liburu bat irakurri, edo pantaila aurrean jarri. Ba, askoz, erosoagoa da, pantaila aurrean jarri, hori inork ezin du ukatu, ezta? Irakurtzeak eskatzen du beste esfortzu bat, aktiboagoa bat, aktiboagoa. Aldiz, pantaila aurrean jartzea eta serie bat ikustea, edo edozein programa txotxolo, edo pelikula hon bat, inkluso, horrek ez du hainbesteko esfortzurik eskatzen. Bai? Beraz, gure kontsuma nahiko automatikoa da, pasiboa, baina horrek ere eragiten du gure defentsak nolabait jeitsi egiten direla. Bai? Pasiboa denez, ez duenez gure jardun aktiboa eskatzen, gure jardun kritikoa ere, gure espiritu kritikoa ere jeitsi egiten da. Bai? Eta ia edo zer gauza irensteko kapaza gara. Gainera, badago joera bat pentsatzeko ikusentzunezkoetan jasotzen duguna, bai telebistan, YouTubeko bideoetan, iragarkietan, hori guztia banala dela, ez dela importantea. Zergatik, entretenimendua delako batipat. Bai? Orduan, horrek ere egiten du gure defentsa jaistea. Total hau tontakeria bada, entretenitzeko, denbora pasa hutsa. Bai? Hau da nik etengabe ikusten dudan gauza bat, nire inguruan ikusentzunezko komunikazio irakasle bezala ere, inkluso nire ikasle batek orain dela gutxi esan dit, nik irakasten du laugarren mailan zinearen historia, zine klasikoaren historia. Azaldu nien programa pixka bat eta esan nien ze pelikula ikusiko genituen klasean. Eta ikasle batek, ikusentzunezko komunikazioko ikasle batek esan zian, baina klasean ikusiko ditugu pelikulak, benetan, klasean, unibertsitatean, osea, nola, esan da hau. Hori denbora pasaba da, hori ez da serioa. Oso, inkluso maila horretan, badago, sentipen hori edo badago iritzi orokortu hori, ikusentzunezko formatuan baldin badator, banala dela. Bai? Baina horrek ere gure espiritu kritikoaren kontra jotzen du esan duan bezala. Ez baitugu uste merezi duenik ikerketa edo irakurketa kritiko bat. Bai? Eta azkenik ikusentzunezkoei buruz hitz egiten dudanean edo irakasten dudanean beste arazo bat da denok garela adituak. Bai? Egia da denok garela adituak, denok ditugulako gure bizkarrean milaka ordu ikusentzunezkoen aurrean. Bai? Orduan ematen du zer kontatu dezakenik ikusentzunezkoei buruz danok baldin bagara adituak. Bai. Orduan, bueno, hor dago debate bat, interesgarrian ere ustez, ikasi behar alda edo irakatsi behar alda, bestelako medioen aurrean edo adibidez idazketa eta irakurketa lantzen dugun bezala, hori ez baita ikasketa automatikoa, baina ikusentzunezkoa bai, hori ere irakatsi behar dugu nola irakurri medioak, irakatsi behar dugu nola irakurri ikusentzunezkoak, liburuak irakurtzen irakasten dugun bezala, bueno, nire ustez bai, baina, bueno, badaude denetariko iritziak. Eta zergatik uste dute baietz, hain zuzen ere, honengatik guztiatik, kontsumo automatikoa pasiboa delako, banala tzat hartzen dugulako,
gure espiritu kritikoa alboratuta geratzen delako askotan. Bai? Eta aldi berean ez gara konturatzen zenbateraino gure mundu ikuskera eta gure mundua ulertzeko moduak zenbateraino dauden baldintzatuta medioetan eta batez ere ikusentzunezko medioetan ikusten dugunagatik. Bai? Azken finean gure munduaren esperientzia, gure mundua ezagutzeko modu zuzena oso limitatua dago. Guk ezagutzen ditugu pertsona batzuk, izan daitezkeela ehunka edo milaka, ezagutzen ditugu hiri batzuk, ezagutzen ditugu esperientzia batzuk, baina beste guztiak medioi buruz, medioen bitartez barkatu, ezagutzen ditugu. Bai? Eta mundua bere orokortasunean ezagutzen dugu edabideen bitartez. Beraz, edabideek eta ikusentzunezkoek bereziki, eta bereziki dion gaur egun nagusi direlako ikusentzunezko medioak, beste garai batzuetan, beste batzuk izan diren bezala, baina orain ikusentzunezkoen garaian gaude. Bueno, gure mundu ikuskera moldatzen dute eta mundua ulertzeko gure modua erabatu aldintzatzen dute. Bai? Horregatik, bueno, hau nire reibindikazioa eta nire lehenengo, bota nahi nuen lehenengo ideia gaian sartu aurretik. Bai? Eta ja gaian pixka bat sartuta, orain pixka teoriko jarriko naiz, baina gero ja ezain beste, bale, barkatuko didazuelakoan. Nola funtzionatzen duten edabideek. Bai, esan dut, munduarekin kontaktuan jartzen gaituztela, mundua erakusten digutela, baina benetan ez digute mundua erakusten. Erakusten digutena da munduaren irudikapen bat, munduaren errepresentazio bat. Orduan, bueno, hau da, nik klasean beti jartzen dudan argazki bat, eta galdetzen baduzu zuzenean beste zer aurreratu gabe jendeari hor zer ikusten duzun, ba, jende gehienak esango du, ba, zuek pentsatu duzuena, lehenengo begi kolpean, ez da? Ze pentsatu duzu argazki hori ikusi eta hori zer da? Familia bat, ez da? Bai. Baina hemen, erantzun inteligentea, edo izango litzateke hau ez dela familia bat, baizik eta familia baten irudikapena, familia baten errepresentazioa, familia baten ordezkapena. Bai? Ze hauek benetan, ja orain pixka bat gehiago, elaboratzen badugu gure erantzuna, pentsatu dezakegu hau ez dela familia bat, baizik eta hauek direla aktore edo modelo batzuk, kontratatuak izan direnak, eraman dituztenak plato batera edo estudio batera, jantzi dituztenak modu zehatz batean, orrastu dituztenak modu zehatz batean, haiek aukeratuak izan dira noski beraien ezaugarri fisikoengatik, bai? Eta ezaugarri fisiko horiek oso konkretuak dira, jantzi dituzte oso modu konkretuan, norbaitek aukeratu du jantzi horiek, aukeratu ditu, bai? Norbaitek esan dien nola egin behar duten irribarre, nola kokatu behar diren, nor jarri behar den triangeluaren punta horretan, nor jarri behar den beko aldean, nor joan behar den arrozez jantzita, nor joan behar den urdinez jantzita, bai? Nola iluminatuko den argazki hau, nolako enkuadrea egingo den, bueno, hainbat eta hainbat erabaki, zertarako eta gure aurrean, gure begi aurrean, familia baten aurrean gaudela sinestarazteko. Bai? Hemen badaude erabaki pilo bat, kastinekoak, erabaki teknikoak, iluminazioari buruzkoak, janzkerari buruzkoak, makillajeari buruzkoak, zertarako eta gure begia aurrean esateko, hau familia da. Familia tal cual, bai? Baina ez, horren atzean, erabaki asko daude, eta erabaki horiek ideologikoak dira, bai? Askotan ez gara konturatzen, baina ideologia badago, ia-ia, hemen argazki hau egin ahal izateko, hartu diren erabaki horien guztien atzean, bai? Orduan, bueno, hori da, ikusentzunezkoetan askotan erabiltzen den teoria bat, errepresentazioaren teoria, edo tresna bat daukaguna, ez, hain zuzen ere, azpimarratzeko, egiten den guztia, ikusentzunezkoetan errepresentatzen den guztiaren atzean, erabaki asko daudela eta erabaki horiek ez direla inusenteak. Bai? Igual ikusi duzu kuadro hau, Magritena, hau ez da pipa bat, hau da kuadro famatu bat, hain zuzen ere horretaz hitz egiten duena. Bai? Artea ez dela errealitatea, baizik eta errealitatearen ordezkapen bat. Errealitatea hor dago, non baiten, ez dakigu non, ze errealitatea da gauza bat oso abstraktua, bai?
Eta guk, errealitate hori normalean, esperimentatzen dugu errepresentazioaren bitartez. Ordezkapen baten bitartez. Eta hau da ordezkapen bat, hau ez da pipa bat, ezta? Hau da pipa baten ba, marrazki bat, edo kuadro bat, edo irudi bat. Bai? Bueno, ba, urrengoan, ikusten duzuen urrengoan, kuadro hau nitaz gogoratu. Bale? Bueno, representazioa orduan aukeraketa da. Bai? Aukeratu behar dira, zeinu batzuk, familiaren errepresentazio horretan bezala, aukeratzen ziren gizon bat eta emakume bat. Bikote, heteronormatibo bat nahi zutelako, erabaki bat, aukeratu dute gauza bat, eta beste bat, batzuk, kanpo geratzen dira. Bai? Orduan, errepresentazio bati begiratzen diogunean, pentsatu behar dugu, ze ari den errepresentatzen, baina baita ere, ze ari den kanpoan geratzen. Bai? Ze kanpoan uzten dugun hori, ja ez da existitzen. Orduan, importantea da ikustea zer irudikatzen den, baina zer ez den irudikatzen, ere bai. Bai? Ze elementu kode erabili diren, adibidez, familiaren argazkian koloreak, izan daiteke kode bat, erabili dena, mutilatan eska banatzeko, bai? Edo triangeluaren forma, zeinetan buru bat, familia buru bat dago eta gizona da, adibidez, bai? Eta ze elementu geratu diren kanpoan. Eta importantea da ere pentsatzea, hau da ikusentzunezkoetan pisu handia daukan kontua, nork eraiki duen irudikapen edo errepresentazio hori, hau da, nor da arduraduna, errepresentazio horren arduraduna, bai? Eta nori zuzenduta dagoen irudikapen hori. Zeratik dago importantea, ba, errepresentazioaren arduradunak poterea duelako, bere gain du poterea. Bai? Eta pentsatu behar dugu, nori zuzentzen dion errepresentazio hori eta ze helbururekin. Hau da Hollywooden historian zehar oso argi ikusi den gauza bat. Adibidez, Hollywoodeko pelikuletan atzerritarrak edo kanpotarrak edo bestea errepresentatzerako orduan. Bai? Gaur egun hobeto egiten dute, ez dira ja garaibateko gauzak ikusten, baina garaibatean, adibidez, Western famatu honetan, Centauros del Desierto dauka izena gazteleraz, igual ezaguna zaizue, ba, Comanche indioa zen gaiztoa, pelikulako gaiztoa, ze baitzen du neska bat, neska txuri bat. Eta hemen daukagu Comanche horren, eskari izena daukan Comanche horren, errepresentazioa. Bai? Igual ez da ondo ikusten. Bai, ikusten dira begiak adibidez, begi urdinak ditu, hori, azteko. Bai? Ze berez aktorea, pues, alemaniarra zen, total, ez? Alemaniarra da, pintatuko diogu pixka bat aurpegia, eta listo, Comanche izango da. Gainera, jarri diote hola luma batzuk, ba, indioarenak, ezta? Baina ez, antza denez, hau ez da, Comancheek erabiltzen zuten koroa, baizik eta Sioux tribuak erabiltzen zuen zera bat. Baina, total, ze inporta du, ez? Azkenean hau da, bestearen representazio bat, gu ez dena, basati bat, beltzarana, lumak eta gauza arraroak dituena, zertarako izango gara hain zehatzak eta Comanche eta Sioux artean banandu eta, ez? Bueno, ba, nork eginda dago, gizon txuri batek eginda, eta ez indioentzat edo natibo amerikano hientzat, gaur egun esaten den bezala, baizik eta beste gizon eta emakume txurientzat. Zeinentzat indioa bestea den. Bai? Hora, bueno, holako gauzetan oso argi ikusten da, zenolako botere harremanak dauden, errepresentazioa bere esku daukan eta errepresentazio hori jasotzen duenaren artean, bai? Eta errepresentatua den objektuaren artean ere bai. Zer gertatzen da errepresentazioaren bitartez? Ze hau ez da behin batean gertatzen den gauza. Noski, lehen esan dut zenbat orduz eta zenbat orduz egoten garen ikusentzunezkoen aurrean, bai? Jaiotzen garen etikia amaieraraino. Egunero, praktikamente, ikusentzunezko errepresentazioen aurrean. Bueno, ba, gauza bat askotan ikusten duzunean, azkenean naturalizatzen duzu. Eta familia baten errepresentazioa ikusten duzunean, azkenean familia bat dela uste duzu. Bai? Horregatik, gauza interesgarri bat egin daitekena ikusentzunezkoen aurrean espiritu kritiko bat edukitzeko, eta hau da, inkluso ikasleekin egin daiteken ariketa bat, da rolen, eta kasu honetan ja generoan sartuko naiz, genero rolen aldaketa bat. Besterik gabe gizonaren aldean, edo tokian, emakumea jarri eta emakumearen tokian gizona jarri. Bai?
Eta ja gauzak arraro suertatzen hasten dira. Ja ez dira innatural, ze ja ez ditugu hainbestetan ikusi horrela. Horren sinplea da benetan, bai? Nik uste errauskine gizon badela, esklabu bezala daukatela, ama orde eta aizpa orde terrible hoiekin, eta batean aukera daukala joateko handik etxe horretatik, esklabu den etxe horretatik alde egiteko aukera dauka, gure errauskine gizonak, eta zer egiten du, alde egin beharrean, korrika bizian beste toki batera, esklabutza amaitzeko, ez, geratzen da hor bere printzesa noiz etorriko, eta gainera amabiak heltzen direnean, badoa bueltan, ez. Ba, pixka eta raro geratzen da ipuina, kontatzen baldin badugu rol aldaketa edo genero rolen aldaketa honekin. Bai? Eta, bueno, ba, gauza bera gertatzen da, adibidez, portada honekin, ez? Portada Rolling Stone aldizkariarena oso famatua izan zena bere garaian, jendeak ikusten du hau eta esaten du, bueno, argazki sexy bat, emakume puska batekin, eta polita, eta ia artistikoa, ez da? Jartzen duzu hau, eta ja, ba, barretxoak entzuten dira, bai? Ja, eta zergatik, azkenean, antzeko gauza bada, ez da? Gizon guapo bat, jarrera berdintxuarekin, eskuak daude bere bularrak eskutatzen berdin-berdin, baina ja, ikusten diogu barregarri puntu bat, ez? Edo erridikulo, inkluso erridikulo puntu bat, hain zuzen ere rol aldaketa hori egin dugulako. Eta bueno, olako esperimentu asko badaude gaur egun sarean, eta YouTube-en sartzen bazarete topatu ahalko duzue, nik baneukan bat hemen, baina ba, ez naiz gehiagei luzatuko, PowerPointa izango dute eskura. Bueno, ba, hemen badago link bat, bideo batena, zeinetan aldatzen dituzten rolak iragarkietan, eta benetan oso barregarri, oso ridikuloa, berez, sexia izan nahi zuen hori, nola bihurtzen den nahiko... Ez dut jarriko, ze, bueno, luzatuko litzateke pixka bat. Baina nahi baduzu egero, begiratu dezakezu. Bueno, orduan ideia hau utziko dut, errepresentazioarena, eta gogoraraziko dut, esan dut ja, baina gogoraraziko dut, errepresentazioa boterea dela. Haun zuzen ere, errepresentazioa bere esku daukanak boterea daukala. Bai? Eta horregatik, suposatzen dut ez dakitago ikusi duzuen, orain dela gutxi gertatu zen, hori Golden Globes edo urrezko globoak banatu edo nominatuak aurkeztu zirenean, ba, Natalie Portman nahiko moskeatuta agertu zen, eta esan zuen, bueno, ba, zuzendari nominatu guztiak gizonezkoak zirela. Eta esan zuen, bueno, eta orain, gizonezko zuzendari nominatuak, dana gizonak. Azpimarratu nahi izan zuen hori, bai? Azkenean, hori horrek, dana gizonak izatea zuzendariak edo produktoreak, ezin dugu pentsatu hori, horrek ez duela ondoriorik izango, edo ez duela izan zinearen historian zehar, bai? Danak, edo majoria aplastante hori gizonezkona izan bada, haiek izan badute errepresentatzeko botere absoluto hori, horrek noski ondorioak izan ditu, guk jaso izan ditugun mezu eta ikusentzunezko kasu honetan pelikuletan, bai? Beraz, bueno, hor badago beste borroka bat, zinemaren munduan, nork egingo dituen pelikulak, nork zuzenduko, eta noiz sartuko diren behingoz emakumeak indar handiagoz, industria honetan. Bai? Bueno, orain, ja gauza konkretuagoetan sartuz, ja amaitu da parte teorikoa gori, eta proposatuko ditut gauza batzuk, denok egin ditzakegunak pantaila aurrean jartzen garenean, eta da gauza arraro horiek ikusentzunezkoetan ematen diren gauza niretzat arraroak, baina orokorrean publikoarentzat normalak, naturalizatuta daudelako, ba non ematen diren, eta nola detektatu ditzakegun. Bai? Da, bueno, uste dut bost edo sei sartu ditu dela. Bai? Lehenengoa da Boyerraren sindromea. Hau ez da... ikusentzunezkoi bakarrik dagokion gauza bat, hau da, irudiaren historian edo errepresentazioaren historian osoan zehar eman den gauza bat. Bai?
Eta hori da, emakumearen gorputzaren erabilera begiradarako objektu gisa. Bai? Hau gauza jakina da, artearen historian aplastantea da kontua, bai? Zenbatetan irudikatu den emakume biluziaren gorputza eta gainera begiradari emana dagoen emakume hori, ze begiratzen zaitu, ez? Emakume hauek begiratzen gaituzte, eta esaten dute bai, begiratu, bai? Beren baimena ematen digute, beraien begiradaren bitartez, ikusiak izateko, bai? Zenbatetan beraz, emakumearen gorputza izan da objektu bat, ikusia izateko objektu bat, gizonezkoaren gorputza baino askoz gehiago, ezta? Eta hor dago gerrilla gels taldearen lana, ez dakit ezagutzen duzu, orain dela gutxi egon zen, bueno, gutxi. Orain dela 4 urte edo egon zen Alondigan Azkuna Santarren. Hauen erakusketa bat, ez dakit inork ikusi zuen. Bueno, eta haiek reibindikatzen zutena zen emakume artisten presentzia gehiago, eta salatzen zuten gauzetako bat zen, bai, museo batean egoteko, emakume izan da, askoz errazago zela, biluzik agertzea kuadro batean, artista moduan baino, ez da? Eta esaten zuten, kasu honetan, Metropolitan Museum horretan New Yorken, 105 bakarrik zela emakumea, artisten artean, eta aldiz, biluzien artean 185 zen emakumezkoena. Bai. Bueno, ba, hau dator, artearen historian ja mende asko dituen tradizio bada, eta zinemara ere heldu da, eta ugaldu da hor ere. Bai? Zinea, publizitatea, eta ikusentzunezkoetan orokorrean. Bai? Emakumea da zerbait pasiboa, objektu bat, bertan dagoena, guk, ikusleok, ikusi ahal izateko. Bai. Bueno, gauza bera, hemen egin daiteken gauza da, gauza bera. Rol aldaketa edo genero rolen aldaketa bat. Hemen ikusten den neska, hau benetako iragarki bada, bai? Eta saiatu dira aldatzen, rolak aldatzen eta gizonezko bat jartzen. Bai? Kasu honetan, ematen du, iragarki normal badela, naturala, eta inkluso sexia esango dute, eta gizonezkoa jartzen dugunean, pas ja ikusten da, zer nolako jarrera absurdoa, ez da, humiliagarria inkluso, den. Bai? Beraz hor ere, indaiteken ariketa hori da, besterik gabe, aldatzea rola eta ikustea, hau benetan da, polita, onargarria, edo duina konsideratu dezakegun irudi bat, edo badauka zerbait arraroa. Bai? Hori ikusten da, zerbait arraroa ikusten badugu, ba zerbait arraroa dagoen seinalea izango da. Bai? Bueno, badago beste sindrome bat, beste gauza arraro bat ikusentzunezkoetan, emakumea errepresentaratzerako orduan, eta hori da emakumea askotan, oposaketa binarioa deitzen den horren bitartez irudikatu izan dela. Bai? Hau da, nolabait, tradizioak, hau ere oso atzetik dator, tradizioak proposatu dizkigu emakume modelo edo eredu bi. Bai? Eta oposaketa binarioak esan nahi du, gauza bat baldin bazara, ezin zarela bestea izan. Bai? Edo gauza bat baldin bazara ere, esan nahi du horrek, ez zarela bestea. Bai? Hau da, ni hemen barruan baldin manago, enago kanpoan. Eta kanpoan baldin manago, enago barruan. Eta baldin banaiz, errubia, ezin naiz beltzarana izan. Eta errubia baldin banaiz, esan nahi duen naizela beltzarana. Bueno, gauza inkompatibleak direla, alegia. Edo bat azara, edo bestea. Bai? Eta oposaketa binario hori nola antolatu den, ba, Virginia putan jarri diot beltzarana errubia. Formalago egiteko. Baina berez, Virginia, edo Madonna jor esaten da inglesez, edo Virginia puta. Bai? Edo Virginia zara, edo puta zara. Bai? Ja Virginia ez bazara, seksualitatearen eremuan sartu bazara, bez ja puta zara, beste estremoan zaude. Ez dago tarteko biderik. Bai? Gainera, gure kulturan judeo-kristau horretan, badago gauza kurioso bat, eta da Virginia zarenean, edo Virginiarik ereduzko Virginia hori dala ama. Ez? Ama Virginia. Gauza nahiko txoro bat, pentsatzen baduzue ondo, eh? Eta ez da bakarri gainera gure kulturaren gauza bat, hau da, kultura askotan errepikatzen den ideia bat. Ama dena,
ez dagoela sexualitatearekin inolako harremanetan. Hau da, Virginia dela. Bai? Eta, bueno, mitologiak eta beste jainkoen historioak irakurtzen badituzue, ba, olako historioak topatzen dira, bai? Aurdun geratu zen ama, Budaren ama aurdun geratu zen, olako txinparta batek josiolako, bai? Eta azteken ez dakizein jainkok ere, jainko jaio zen, bere amari luma bola batek josiolako, eta olako gauza, bai? Orduan badago pentsamendu hau, ama baldin bazara, gauza puroa zara, nire ama zara, eta orduan ezin dut kontzebitu sexualitatearekin inongo harremanik daukasunik, bai? Beraz, Virginia bazara, ama zara, eta sexuala beraz. Eta aldiz, puta baldin bazara, ez zara ama, ez zara bizitza, bizia ematen duen hori, baizik eta kontrakoa, zara hiltzailea, bai? Eta sexuala, noski. Hau, badago Biblia, baina apokrifoan, ez Biblia ofizialean, baina bai juduen leiendetan eta bar, Adanen bi emazten historioa, ezagunena da Eva, baina Evaren aurretik, egon zen beste bat Lilith, bai? Eta Lilith zen emakume bat, ba, librea, ezena Adanen menpe jarri nahi, hori kontatzen du historiak, ezela bere menpe jarri nahi, eta bueno, hori definituta geratu zen gure kulturak emakumea definitzerak orduan, ematen dituen aukera bi horiek, ezta? Edo zara emakume libre baina gaiztoa, edo emazte ona, ama izango dena, eta biziak kendu ezin duena, bai? Eta ideia honetatik, tradizio honetatik, gureagora ekarrita, bueno, ez gureagora ez barkatu, hemen baditut beste eredu batzuk, gure kulturari dagozkionak eta artearen historian askotan ikusi direnak, alde batetik ama Virginiaren, Jesukristoren ama den horren irudikapena, ez? Zer nolako ama da? Ama da Virginia dena, uso batek ezakita ordun utzi zuen edo abisatu zion bakarrik, bueno, ez da batu zebargi, baina olako zerbait, ez? Edo zein kasutan ez zuen gizonekin ingo harremanik eduki Jesukristo kontzebitzerako orduan, eta ama hori beti errepresentatu izan da ama on eta sakrifikatu baten moduan, bakarrik ama bezala existitzen dena, eta bere semearen gatik sufrituko duena, hori da bere papera, ez? Asko sufritzea, mater dolorosa, mater lakrimosa hori. Eta beste alde batetik badago, beste emakume eredu bat, emakume atraktiboa dena, erakarpen sexuala eragiten duena, baina erakarpen sexual hori arriskutsu bihurtzen dena, eta gainera erabiltzen duena, bere potere sexual hori erabiltzen duena gizona akabatzeko direktamente. Bai? Hor badaude, hainbat historio, Biblian bertan, ez dakit hauetako baten bat ezaguna izango zaizuen, zuk izango zuen baino kultura gehiago, ziurrenik, kultura religiosoa, zenirea ez da oso zabala, baina, bueno, Judith eta Holofernes, Judithek moztu zion burua, seduzitu eta gero, Salomek dantza egin zuen Herodesen aurrean, bere aita ordea zena, eta aitak esan zion, aita ordeak esan zion, dantza egiten baduzun ere aurrean, nahi duzuna emango dizut, eta Salomek eskatu zuen Juan Bautistaren burua erretilu batean, bai? Eta lortu egin zuen, hori ikusten da, bai? Seduzitu egin zuen Herodes, eta Herodesek trukean, ba, Juan Bautistaren burua eman zion. Eta Dalilaren historioa ezaguna, bai? Sansone eta Dalila, Sansonek bere poterea hilean zeukan, eta modu bakarra Sansonen boterearekin amaitzeko da, ba, seduzitua izatea, eta lo dagoenean Dalilarekin, ba, Dalilak deitzen die, zakite, romatarrak ziren, ez? Moztu nahi ziotenak hilea, eta, bueno, moztu zioten hilea eta akabatu zuten. Bai? Orduan, erakusten dugun, historio hauek irurek erakusten dutena da, emakumearen erakarpen sexual hori arriskutsua da, eta heriotza da karazkenean. Bai? Horregatik, ama Virginia, ama da, Virginia da, ez dago sexualitatearekin harremanetan, bizitza ematen du, eta aldiz, sexuala den emakume hori, ez da ama, kontrakoa da, ez da bizitza ematen duena, baizik eta bizitza kentzen duena. Bai? Eta bueno, gaur egun, ba, olako representazioak ere ikusten dira. Bai? Alde batetik ama sakrifikatua, ama zaintzailea, inkluso nahi dela gutxiko iragarki honetan, ez da, ama bakarra dago, eta bueno, zainduko zaitu aseguru etxe horrek bezala, edo aseguru etxe honek zainduko zaitu amak bezala, hobe esan da. Bai?
Eta beste alde batetik daukagu, ba, zineman eta, ba, batez ere zineman, askotan ikusi dugun emakume fatalaren figura hori. Ba, emakume fatalaren figura, bueno, ba, feminismoaren aldetik asko ikertu da, oso figura interesgarria da. Bai, ze, baina, bueno, azken finean kontatzen digu gutxi gora bera, ba, Dalila edo Salome edo Juditen historio bera. Emakume bat, oso erakargarria, ja, momentu sartzen den detektibearen despatxo horretan sartzen den momentutik detektibeak badaki emakume horrek arazoak ekarriko dizkiola, ezta? Baina, aldi berean, ezin du ezer egin. Bai? Emakume horrek kontatzen dion kontu guztiak sinestuko ditu, berak nahi duen guztia egingo du, eta oso txarto amaituko du. Bai? Eta bueno, hori, ba, izan dira zinearen historian momentuak zeinetan emakume fatalaren figurak indar asko izan duen, eta ez da kasualitatea, momentu horiek holakoak izatea, bata da 40ko hamarkadan, migarren mundu gerra eta gero, eta beste bat da 80ko hamarkadan ere bai, ba, instinto basiko gogoratzen baduzue pelikula hau, honen inguruan bestelako antzeko pelikula asko egon ziren, bueno, eta honen aurretik ere bai, Fuego en el cuerpo, eta emakume fatala errubia horren irudia esplotatzen zuena. Naiz gehiago sartuko honetan. Gero nahi bauzue, zeo zer galdetu edo zer maitetan gehiago sakondu, ba, galdetu, eskatu, eta listo. Kuriosoa da, ze askotan pelikula berean ikusten ditugu bi modelo hoiek, bata bestearen kontra. Bai? Eta da, pues, hori, bata normalean bata da rubia eta bestea da beltzarana. Baina benetan esan nahi dutena bata dela puta eta bestea dela ama, virgin, bizitza ematen duena eta asexuala den hori. Bai? Ez dakit bertigo ikusi zuen, klasiko bat, Hitchcockena. Bueno, ba, hor gutxi gora bera ideia honekin jolazten da, gainera badago ilearekin, bueno, hori, Hitchcockek bazituelako bere gauzak buruan, badago hori emakumea transformatzearen ideia, ilearen bitartez, ilea tindatzearen bitartez, eta bar, pelikula pixka bat modernoago bat, La mano que mece la cuna, zekita, bueno, laro geko markadakoa da, ja, ez da hain modernoa, baina, bueno, bertigo baino gehiago bai. Hemen ere, gauza bera da, gizona bata da ama, beltzarana dena ama da, ama ona, eta sartzen da tartean, umezaina, errubia. Gogoratzen, norbait gogoratzen du bai. Baina, aldi berean oso erakargarria dena, eta saiatzen dena gizona eskuratzen, edo, bueno, azkenean violentzia handiarekin amaitzen da kontua. Ba, hemen ere, beltzarana eta rubia, eta ez kasualidades. Bai? Eta, bueno, hau ez da benetako iragarki bat, hau da, Mad Men telesailean agertzen zen iragarki bat, eta jo, Mad Men ez dakit ezaguna zaizuen, baina da, 60ko hamarkadan kokatutako serie bat, agentzia batean, publizitate agentzia batean. Eta egiten zuten, bazegoen kapitulo bat, honi dedikatuta. Bai? Beltzarana eta rubia, puta edo virginia, haiek esaten zuten, 60ko hamarkadan daudelako, estatu batuetan, esaten zioten, Jacqueline eta Marilyn. Bai? Edo Jackie, markatu, Jackie eta Marilyn. Bai? Jackie zen, Jackie Kennedy, Kennedy orduan zen presidentea bere emaztea, eta Marilyn, ba, aktore hori Kennedyren maitalea ere bazena. Bai? Eta nola, bueno, Kennedy ba, biak zituen, bai? La, etxean zeukan bere emazte beltzarana, eta hoean zeukan ba, rubia esplosiboa hori Marilyn Monroe, bai. Bueno, bai, jolasten zuten honekin eta egiten zuten iragarki hau. Benetan emakume berdinak jokatzen ditu bi paperak, modelo berak egiten ditu biak, bai, baina peluka desberdinak jantzita, bata rubia, eta batean rubia eta bestean beltzarana, eta arropa desberdinarekin, ba, baditu, ba, bazituzten bi modelo horiek, bai. Eta gero badago kontu kurioso bat, beste pelikula batzutan, erakusten dutenak emakume beraren aldaketa batetik bestera. Hau da, kutxa batetik, virginaren kutxatik, putaren kutxara egiten du salto. Bai? Ze hauek dira kutxa estankoak, ezin zara, ezin duzu batetik hartu edo eta bestetik pixka bat, ez edo gauza bat zara edo bestea. Hori da, oposaketa binarioarekin hori esan nahi nuen. Bai? Eta Gris pelikula gogoratzen baduzu, eh? Hau ezin diretik kaslei izan, inork ez du ezagutzen Gris, baina bueno, zuei... Beste adin baten adin tartean gaude eta aprobetxatzen dut hemen esateko, edo gogor arazteko, Olivia Newton-Johnek egiten zuen papera, ez? Hasieran virginal, inusente,
asexual, pertsonaia asexual hori, eta gizona eskuratzeko bere transformazio osoa egiten du, ezta? Ba hori, larru beltzez jantzita eta erretzen azten da, eta bere dantza provokatiboekin, give me, nola ze, bueno, ez du. Hartu gintzen gainera. Bueno, ba hori ere ikusten da, batetik bestera, bai? Baina ez, osea, todo o nada, bai? Edo gauza bat zara edo bestea, ezin zara, ezin dituzu elementuak hartu hemendik edo handik. Gauza bat zara edo bestea, transformazioa erabatekoa da, bai? Bueno, badago Buñuelen beste pelikula bat, hau igual, ez da inezaguna, baina Belle de Jour, orain berriro famatu egin den Catherine Deneuve-ek protagonizatuta. Eta honek ere antzeko gauza bat kontatzen digu, da emakume virginal bat, eskonduta dagoena, baina ezin duena bere gizonarekin sexu harremanik izan, eta gizonak ere ez du nahi. Zer, ikusten du gauza puro bat ezin dena korrompitu. Baina berak baditu bere fantasiak, eta gizonarekin ez dagoenean, ba, azten da bere praktika sadomasokista perbertsoekin. Bai? Bueno, hori da, pelikula interesgarri bat, noen inguruan ere hitz egiten duena. Bai? Eta hau ja bada ikasleekin kontatu dezakedan kasu bat, da Hannah Montanaren kasua, ezaguna zaizu, ez? Hau da, Disney, bueno, Disney neska askori gertatzen zaie, umeak diren bitartean, eta programa aurkezten dituzte edo kantatzen dute, hor Disney Channelen horretan, bai, badira inusenteak, virginalak, eta bar, baina adin batetik bestera, edo momentu batetik bestera hobe esan da, beste kutsara pasa behar dute. Bai, nolabait beraien burua inbentatze orduan beste kutxara pasatzen dira zuzenean, bai? Eta Hannah Montana edo Miley Cyrus, beti izaten dut aldrebez, Miley Cyrus, ez? Ba oso kasu argia da, nola pasa den batetik bestera, bai? Iaia trantsizio hori gabe. Bueno, ikasle batek esan zidan, bai, trantsizioa besti bat izan zuela, bai, bueno. Ez dakit. Gehiago begiratu behar diot kasu honi. Bai. Baina, bueno, azkenean honek erakusten du zer nolako kategoria estuak dauden emakumea errepresentatzerako orduan ikusentzunezkoetan. Bai. Ez dut esango, noski, beti denik horrela, baina hau da, errepikatzen den patroi bat. Virginia Putaren eskema oso sartuta daukagula, eta errepresentazio hori edo bat azara edo bestea, edo bat azara eta gero bestea, baina ez ezin zara batetik bestera ibili, baizik eta konpartimendu estankoak dira, ba, behin eta berriro askotan, kontu errekurrente bat dela. Bai. Eta, bueno, a ber, zelan duaz denboraz? Bale. Zer, beste ordu erdi badaukat, eta, amaus minutu, edo, bale. Bueno, beste bat, beste gauza arraro bat, gertatzen dena askotan, eta honi deitu altzaio udazken udaberri sindromea, eta besterik gabe da, zer nolako adin tarte handiak egon daitezkeen bikoteak errepresentatzerako orduan zinean, bai? Hau ez da noski bakarrik zineman gertatzen den gauza bat, errealitatean badakigu ere asko soikoagoa dela gizon adindu bat neska gazte batekin, baina pelikuletan asko ikusten dena, bai? Gainera, askotan ikusten da iaia normal bezala. Ez da komentatzen adin aurrekoan ikusi nuen beste bat, Jim Carrey eta Zoe Deschanel deitzen den aktore batekin. Biok bai, zen komedia romantiko normal bat, eta biok ezagutzen ziren, eta azten, bueno, betiko komedia romantikoa. Baina, klaro, Jim Carreyk izango ditu, nahiko pelikula modernoa zen, izango ditu 50 urte gutxien, ez? Ez, edo gehiago. Eta aldiz Zoe Deschanel hau, ba, nire adinekoa da, izango zituen orduan 34, 35 urte. Eta ez zen inungo momentuan komentatzen beraien arteko adin tarte hori. Aldiz kontrakoa balitz, 50 urteko emakume bat, 30 urteko gizon batekin, ba, ziurrenik beraien artean tratatzeko moduan edo jendea, inguruko jendeak komentatuko zuen gauza bat izango zen, ez? Beraien harremanean gauza importante bat, faktore importante bat. Ba, gizona denean adindua eta neska txikia denean, neska gazteagoa denean, ez da ezer komentatzen, ematen du normala dela, bai? Bereziki, hori ikusten da, adibidez, Woody Allenen pelikuletan modu eskandalagarri batean, ez da? Eta orain Woody Allenen iburuz dakiguna jakinda, pues, are, eskandalua are handiagoa da, bai? Bueno, bere garaian egin zuen Manhattan, adibidez, luke gaur egingo, ez dakigo goratzen duzuen pelikula, baina Woody Allenen pertsonaia zena, zegoen neska batekin 17 urte zituena. Orainik institutora zijoan, eta hitz egiten zuten gainena institutuari buruz,
lasai asko, zemun institutoa, na, onda, zumagalena guazen oera, bai, eta normala. Bueno, ba, oda askotan ikusten den beste, Woody Allenen beste pelikula bat, berriro ere hogeita mar urteko aldea, arazorik gabe, inongo komentariorik gabe. Hau, estremora eraman da, Lolitaren terrenoan sartuko ginateke, baina horren estremoa izan gabe ere, askotan ikusten den adintarte bada, inongo komentariorik merezi ez duena edo naturaltzat hartzen dena. Bai? Eta hau zerratik da raroa, bueno, ba, lehen esan duan bezala, genero rol hoien aldaketa egiten badugu, institutora doan mutiko bat, 17 urtekoa, 40 tapiko urte duen emakume batekin, ohean, pues, hor bai, zerbait izango genuke, eh? Zer, bueno, beste pelikuletan, gauza bera, Lost in Translation pelikulan ere, zaila da imaginatzea, inkluso hor ez dago harreman sexualik beraien artean, baina arraroa izango litzateke, zatea, zergatik dago 19 urteko mutil bat hain kolgatuta 45 urteko emakume batekin, ez? Aldiz, horrela izan da, neskata gizon nagusia, ba, ematen du normala dela. Bueno, beste bat, Don Limpioren sindromea. Mr. Proper. ¿Es Mr. Proper fue al principio, ahora se llama Don Limpio? Mr. Proper ere, ba, nire ikasleak ez dakite zer den. Baina, bueno, hau batez ere publizitatean ematen den gauza bada. Publizitateari buruz ez dut asko hitz egin, ez delako nire esparruan, baina publizitatean agian beste inon baino argiagoa eta gordinagoa da sexismoa. Eta horrek badu arrazoi bat, eta arrazoi hori da oso denbora gutxian gauza asko kontatu behar dituztela. Orduan beste edozein medio edo beste edozein bitarteko baino estereotipo gehiago erabiltzen ditu publizitateak. Bai? Pentsatu behar duzu, 30 segundutan, iragarki batek irauten dituen 30 segundu horietan, historio oso bat kontatzen dela. Bai? Eta denok ulertzeko moduko historio bat izaten dela. Orduan ezinbestekoa da, estereotipoet, bueno, ezinbestekoa ez dakit, baina normala da, ekonomia arrazoi batengatik hasteko, estereotipoetatik tira egitea. Bai? Aldiz, pelikuletan, bueno, ba, izan ditzakegu estereotipoa, baina buelta eman altzaio, grisak sartu daitezke, bai, nabardurak, publizitatean ez dago nabarduretarako tarterik, eta orduan oso ohikoa da estereotipoak erabiltzea. Zer, estereotipoek badute gauza hon bat, eta da, begi kolpe batez, denok ulertzen dugula. Bai? Bueno, zer da Don Limpio edo Mr. Properen sindromea, bueno, ba, hola, labur esan da, aditu bat aurkeztu behar denean, zerbaitetan aditua den norbait aurkeztu behar denean, gizonezkoa izatea. Inkluso, emakumezkoarena konsideratzen diren arloetan. Bai? Orduan, garbiketa, adibidez. Bai? Normalean, edo historian zehar, emakumearen esku egon den gauza bat. Baina, norbait agertu baldin, behar baldin bada aditu moduan eta konprobatzera dena ondo dagoen kotoiarekin izango da maiordomo. Bai, el algodón no engaña, beste iragarki mitiko bat. Bai? Edo, sukaldea. Ba, gauza bera, sukaldea da tradizionalki emakumearen esparrua, berak prestatu du janaria familiaren zat eta mundu guztiaren zat, baina esperto bat agertu behar baldin bada, edo txef bat, hori errealitatean ere gertatzen da, txef bat aurkeztu behar badugu, txef hori gizonezkoa izango da. Bai? Edo Don Limpio joaten da emakumeen etxeetara esatera emakumeari zerekin garbitu behar duen, ezta? Zupota Don Limpio txorrota da hau eta ikusi gozu ze ondo. Bai? Orduan, bueno, aditua, baina berez emakumearen diren esparruetan, gizonezkoa aditu bat berez emakumearenak diren esparruetan. Eta hemen egin daiteken ariketa, eta horrela dago azalduta, hemen ere, hau da, proposatzen dudan ariketetako bat, da bilatzea, kontrako eredurik. Baldago kontrako eredurik ikusentzunezko representazioetan, alegia, gizonezkoarena, tradizionalki gizonezkoarena konsideratu den esparru batean, aditu bat agertzen denean, emakumea izatea, eta esatea gizonari, pues nola aldatu behar dituen bujiak, bueno, ez dakit bujiak aldatzen diren. Ez naiz aditua. Baina, bueno, ulertu duzu esan edo dana, ez? Nola konpondu kotxea,
gimnazioan nola egin hobeto flexioak ez dakit zer. Bueno, hori da, pentsatu daiteken gauza bada. Agertzen alda olakorik, eta ez bada agertzen zergatik. Edo, hobetzen da, zergatik emakumearen kasuan, bai, onartzen da aditu bat etortzea eta gizonezkoa izatea. Naiz eta esparru hori guztiz emakumezkoarena izatea. Bai. Beste gauza interesgarri bat ere, honekin lotuta da, off-outsak, edo obera-outsak iragarkietan, askotan, ehuneko larogeita larogeian edo gizonezkoarenak direna, bai? Gizon preskriptiboa azkenean esaten dizu zer erosi zer ez. Berdin da emakumeari zuzenduta egotea iragarki hori, ahots preskriptibo hori esango duena zer dagoen ondo, zer dagoen txarto, zer erosi behar duzun, gehien-gehienetan gizonezkoarena izango da ere. Bueno, venga, aurrera, Potxokinaren sindromea. Hau larogiko hamarkadan detektatu zen, idazle batek detektatu zuen bere alabarekin potxokiak ikusten ari zenean, pitufoak, bai, gogartzen dituzu, ez? Ba, pitufoak da, bizi dira pitufalandian, pitufilandian, edo potxokilandian, euskeraz, eta danak dira gizonezkoak, bai? Baina bakoitzak dauka bere rola eta bere ezaugarriak, ez da? Bata zen beti aserre zegoena, beste bat beti lotia, gero dago papa pitufo edo aita potxoki hori, eta gero Gargamel gaiztoak sartzen du, herri horretan, zeinetan pitufilandia horretan, zeinetan harmonia asko dagoen, Gargamelek sortzen du potxokina, pitufina hori, eta sartzen du herrialde horretan, bai? Eta sartzen da, eta azkenean beraien laguna egiten da, eta, bueno, historiak aurrera egiten du. Baina bera zen neska bakarra, bai? Gizon eta mutil horien guzti, bueno, ez dira gizonak, potxokiak dira, baina gizonezkoak, ez? Edo maskulinoak, esan dezagun. Bueno, bera zen bakarra. Eta gainera ez zeukan ezaugarri berezirik, ez bazen neskaren egitea. Bai? Bera zen neska. Ez zeukan bestelako, ezen ez jakintxua, lotia, beste bezala, baizik eta neska. Bai? Bueno, hau, ez bakarri potxokietan, baizik eta fikzio askotan ere ematen da, eta beste kasu oso beti aipatzen dena da Star Warsen kasuan, bai? Lehenengo trilogia, orain aldatu da, ezakit ikusi duzuen azkena, baina orain ja, bueno, hau zuzentzen ari dira, eta ja ez da holan, baina galaxia osoan, emakume bakarra zegoen, bai? Leia, gero bere nebarekin, hainbeste gizon zeukan aukeratzeko, eta hoen bere nebarekin maite mintzen zen, baina bueno. Uste dut, lehenengo trilogia horretan, hiru pelikula horietan guztietan, bakarrik agertzen direla bi pertsonai femenino. Bai? Eta horren ez du gogoratzen zein den bestea, baina nagusia hor dagoena Leia da. Bai? Neska bakarra, ematen du, bueno, errepresentante bat, genero femeninoak errepresentante bat behar du, basartuko dugu. Eta gainera horrek aukera ematen digu, trama erromantikoak garatzeko. Bai? Zebestela trama homoseksualak garatu behar dira, eta hori ere ezin da. Bai? Bueno, hau da kasu, beste kasu oso argia, esan dudan bezala orain ja zuzentzen ari dena, baina beste askotan ere ikusten da. The Big Bang Theory serie honetan ikuste dute horren parodia pixka batekin nahi izan zutela hasieran, gero ja beste emakume asko sartu dira, ja denek daukate bikotea, edo indioak igual ez dakit, baina ez dakit jarraitzen duzuen serie hau, askotan jartzen dut gero izan. Bueno. Baina hasieran zen pixka bat, bakarrik gizonezkoen talde horretan, gainera frikiak eta zientzilariak eta, bueno, beren burua, beste gauzetan dauden hoiek sartzen badugu rubia tipiko bat, danak txora-txora utziko dituena, zer nolako egoera komikoak sortzen diren, ez da? Ba, premisa horren gainean eraiki zen seria, baina orain ja 17 denboraldi dituen, ez? Ba, ja bestelako pertsonaiak sartu dira eta bestelako gauzak daude. Baina, bueno. Harry Potterren kasua ere nahiko deigarria da alde horretatik, bai? Bakarri daukagu pertsonai nagusi moduan, bakarri daukagu Hermione hori, gainera beste baino azkarragoa dena, beti esaten da, izan zitekeela bera protagonista, ez da? Baina ez, Harry Potter izan behar zen protagonista. Bueno, beste batzuk daude, ez ditutana komentatuko, baina orokorrean talde bat irudikatzerako orduan, eta taldearekin esan nahi dut, abiz, Los Vengadores, ez? Talde bat osatzen dute, ba, horietan emakume bat
sartzen da, kasu honetan Scarlett Johansson, emakumearena egiteko. Eta subtrama erromantiko horiek garatu ahal izateko. Bai? Terminatorren azkena, Los Cuatro Fantásticos, Guardianes de la Galaxia, Star Treken azkena, bueno, hau beste bat klasikoa, bakarrik Peggy hori edo Peggy zen genero femeninoaren representantea, bueno, beste hainbat, hainbeste daude. Eta hemen galdetu daitekena edo pentsatu daitekena da baldago kontrako eredurik, hau da, talde bat errepresentatzerako orduan, danak neskak izatea bat izan ezik gizona edo mutila dena. Ba, bueno, hau ikasgeletan hau aurkeztu dut, hau azaldu dut pixka bat, eta bueno, ikasleek asko dakite eta kultura handia daukat ikusentzunezkoetan, eta uste dut behin esan didatela serie bat bazegoela horrela. Detektiben ez dakiz zer, aztu egin zait. Baina, bueno, ikasgela desentetan ibili naiz, eta behin baino gehiagotan esan didate bakarrik hori. Ez dut besterik topatu. Talde bat, talde representazio bat, danak neskak bat izan ezik gizona. Bai, edo mutila. Batzuk ezaten dut Los Angeles de Charlie, Charlie ezen berez pertsonai bat, oza, zen ikusten eta gainera zen berain jefea, ezen taldearen partea. Bueno, eta hau da azkena, ja komentatuko dona, hau igual ezaguna egiten zaizue, Bechdelen testa. Hau da, Alison Bechdel marrazkilaria, komikilaria, hemen ere badaukazu, komiki izati hau. Nik subtitulatuta modu kutre batean markatu. Hau da, Bechdel marrazkilari komikilari honek, laurogeiko hamarkadako bineta batean edo komiki batean, tira batean, idatzi zuen gauza bat, idatzi zuen historio bat, eta hor bineska, hau da ziren beti lesbianen historioak, eta bueno, bineska ari ziren izketan, noiz joaten den zinemara eta noiz ez, horietako bat, ez da? Eta esaten du, bueno, nik hiru erregela betetzen baditu joaten naiz pelikula hori ikustera. Eta hiru horiek dira, hiru erregela horiek dira, bado, gutxienez bi emakume egon behar direla, izenez ezagutzen ditugunak, hau da, estrek eta ez dute balio, edo hortik pasatzen den jendea, baizik eta izenez ezagutu behar ditugu, paper bat bete behar dute, txikia izan da ere, paper bat bete behar dute, pelikulan edo, bai, pelikulan kasu honetan, euren artean hitz egin behar dute, hau da, elkarrekin egon behar dute, eta hitz egin behar dute, eta hitz egiten dutenean, ez dezatela hitz egin gizonezkoari buruz. Bai? Eta, bueno, berak esaten du, bai, ezin duela inoiz, zinemara joan, ezin duela inoiz pelikularik ikusi, eta ikusi zuen azken pelikula Alien izan zela. Bai? Eta, bueno, hau da, ariketa bat egin daitekena, pues, pelikula bat ikusten dugun bakoitzean egin daitekena. Bai? Eta, egia esan da, ondorioak nahiko tristeak dira. Ze, orainik ere, oso gutxitan, betetzen dira hiru erregela horiek. Eta pentsatzen baduzu, hiru erregela horiek ez dira hainbesterako ere. Ez da hainbeste eskatzea, ez? Bi, gutxienez bi emakume agertzea, euren artean hitz egitea eta gizonezkoa ez den zerbait buruz. Ba, ez da bat ere erreza olakorik topatzea. Bueno, hemen batzuk ekarri ditut, baina hau da, ba, zuek egiteko, pelikula bat ikusten duzuen urrengoan, zuek egiteko, bai? Abatarren, bai, bi emakume agertzen dira, bai, hitz egitu dute euren artean, baina gizonari buruz hitz egin dute. Beraz, Señor de los Anillos, bi emakume agertzen dira, bai, euren artean hitz egin, ez, ez dira inoiz elkarrekin egoten, ze bata da elfoa eta bestea da emakumea, orduan ez daude mundu berean ere, eta orduan ja, pues, bezarretz. Shrek, lehenengoa behintzat, bi emakumea agertu bai, euren artean ez dute hitz egiten, eta orduan bezarretz. Aladdin, ez dira bi emakumea agertzen, bakarra agertzen da, euren artean ezin da. Bueno, baina, nota positibo bat jartzeko hemen, badakizue La Bella y la Bestia bi bertsio dituela orain. Bata zen nire garaikoa, marrazki bizidunetan, eta bat da, ba, aurten, ez, iaz, ba, 2017an, benetako aktorekin errekreatu zen pelikula, ezta? Bueno, ba, lehenengo pelikula klasikoa, marrazki bizidunen horretan, ez da betetzen, Alison Bechdelen test hau, baina bigarren honetan bai. Ze badago momentu batean, zeinetan behiak hitz egiten duen armairuarekin, bai? Armairua dakizue objektuak zirela bere zerbitzariak bihurtuta objektuak.
Bai? Eta orduan, bueno, armairua suposatzen da dela zerbitzari bat, neskame bat edo, bihurtu den armairu. Orduan, bueno, femeninoa da, femeninoki errepresentatuta dago, bai? Eta euren artean bai hitz egiten dutela. Zeri buruz, ba, nola jantziko den behia baskari, bai, afarirako. Bai? Bada zerbait, bada aurrera pausu txiki bat, ez da asko, baina behintzat, bai, pasatzen da, bai, pasatzen du testak, bai? Badago web horri bat, wiki bat moduan antolatuta dagoena, hau da, edo zeinek egin dezake aportazioa, eta ikusten, jendeak ikusten duenean pelikula bat, sartzen da horra eta komentatzen du. Bete den edo, hiru erregela hauek bete diren edo ez, bai? Orduan, ikusi du, horregatik, nien nintzen fijatu, pelikula ikusita daukat, baina nintzen fijatu, baina sartu naiz web horri horretan, ez dizuet jarri hemen, asko egin zait, baina bueno, Bechdel test jartzen baduzu, ingles ez dago, baina bueno, topatuko duzu, hor jendea sartzen da, pelikula bat ikusten duen bakoitzean, eta esaten du, bai, itze, bai bi emakume agertzen dira, eta dira hauek, bai euren artean hitz egiten dute, baina hitz egiten dutenean, honi buruz hitz egiten duen, gizonari buruz, pos, ez zerrez. Edo, baietz betetzen dela, kasu honetan bezala, modu nimino batean, baina betetzen da. Bai. Eta zergatik da importantea test hau. Bueno, ba, zerbait arraroaren berri ematen digulako, ezta? Ze, zuri kontatzen badizkizute hiru erregela hauek, bi emakume agertu euren artean hitz egin gizonezkoa ez den zerbaiti buruz, esango zenioke, bueno, egongo dira asko, ez? Ego gehienak, gehienetan, eta konturatzen zara, ez dela horrela, ez direla gehiena, gehienetan kontrakoa ematen dela. De hecho, Suedian bat zegoen zinema bat, bakarrik jartzen zituenak pelikulak, Bechdel testa pasatzen zutenak, eta oso pelikula gutxi jartzen zituzten. Bai. Bueno, ba, zerbait arraroa badagoen seinale da, diagnostiko bat egitea albidetzen diguna, eta gauzak aldatzea ere bai aurrera begira. Izan ere, ez dut oso baikor amaitu nahi dut, esan dudan bezala. Eta gaur egun, badaude sintoma asko, egoera aldatzen ari den seinale, edo esaten digutenak, bai? Disneyren pelikuletan, ja ez dago beti, ja ez da beti errepikatzen printzesa, beti printzearen zain dagoen, edo maitasunaren zain dagoen printzesaren topiko edo klitxe hori, bestelako printzesa edo nesken errepresentazioak ere badaude, eta Brave hau honen eredu da, ez dakit ikusi duzuen pelikula hau, baina bueno, da Brave edo neska basati bat, zeinek ez daukan maitasunarekiko inongo interesik, ez da, bestelako interesak ditu, eta berra da bortz, oso basatia, eta inkluso biolentzia erabiltzen du behin batean, ze arkuarekin dabil hortik, eta bar, bai? Frozen da beste eredu bat, hemen bi neska agertzen dira, euren artean hitz egiten dute, eta normalean batzutan emakume, batzutan gizonei buruz, beste batzutan ez, bai? Eta amaieran kontatzen digun ezakit ikusi zuen, edo spoilerra ingo dudan. Spoilerra ingo dut, bueno. Maitasunari buruz hitz egiten da pelikula honetan, baina amaieran benetan kontatzen duenak da aizpa bia egoen arteko maitasuna, bai? Ez dago, ez da amaitzen matrimonioarekin, esan dezagun, bai? Bueno, zineman baino telesaietan aurrera pauso handiak egiten ari dira, zineman ezain beste, askoz konservadorea ematen du zinemak momentu honetan, baina serietan kriston aurrerapenak ikusi dira azken 5-10 urteetan, bai? Eta aurrerapenarekin zer esan nahi dut, emakume desberdin askoren errepresentazioa, bai? Emakume asko errepresentatzen dira eta horiek ugariak dira beraien errepresentazioan. Ja ez dira sartzen kutsa estankoietan, puta edo Virginia, ja ez daude begiratuak izateko, beraiek dira protagonista, beraiek dira aktiboak, inkluso beraiek dira violentoak, baina ez puta edo emakume fatal horren horiek bezala, baizik eta modu kompletoago eta osoago eta komplexuago batean. Eta bueno, iazko urrezko globoetan adibidez, gehien arrakasta gehien izan zuten serieak izan ziren emakumeek protagonizatutako serie hauek, ezakit ezagunak zaizkizuen, batzuk agian bai, ez da, Big Little Lies, hau, emakumeen arteko historio bat, zoragarria da, ikustea baldin badaukazue, hau da, The Handmaid's Tale, Margaret Atwooden novela batean oinarritutakoa, Stranger Things, eta
Game of Thrones, en Juego de Tronos, bai, emakumen representazio, bueno, oso ugariak eta oso interesgarriak daudenak, bai. Eta, bueno, ba, Hollywooden badirudi zerbait mugitzen ari dela eta azken ekitaldietan ikusi izan da, ezta? Lehen jarri dut Natalie Portmanen ba, esaldi hori, nahiko kabreatuta ematen zuena, edo behintzat fastidio hori erakutsi nahi izan zuena, bai, eta orain Time's Up mugimendu horrekin, bai sexu erasoak eta akosoa salatzeko, baina baita ere dene, baina, ordain sari berdinak aukeratzerako ordu, osea, hartzerako orduan ba, berdintasuna eskatzen dutenak, eta bueno, mugimendu hori gaur egun ba, ikusi duguna medioetan eta albistetan egon dena asko, ezta? Bueno, orduan, honekin amaitu nahi nuen, positiboki amaitzeko, gauzak aldatzen dira, beti aldatzen dira gauzak, eta kasu honetan bide honetik uste dut. Astiro, beti bezala, baina, bueno, hau urrunagora helduko da, dudare gabe, nik ez dut uste momentuko gauza denik, baizik eta dinamika berri baten hasiera dela, uste dut benetan.